Estefani, ez da lehenengo aldia zurekin nagoena. Ez, bigarrena. Bigarrena edo hirugarrena, ez dakit. Telebistan hori, eta telebistatik kanpore egon gara. Beste kontu batzungatik hitz egin izan dugu, baina gaur hitz egingo dugu pixka bat zuri buruz eta euskararekin daukazun harreman horri buruz, bai? Bale. Hasiko gara hasieratik. Bale, venga. Zu hasiko zara orduan. Noiz etorri zinen, bai. Ni etorri nintzen 6 urterekin, etorri nintzen Kolonbiatik, eta etorri nintzen 2000 matematikak egin behar ditu. Bai, 6 urterekin etorri zinen. 18 urte ja daramat hemen. Bale. Jode. Bueno, kalkuluak ez ditugu egin behar. 6 urterekin, duela 18 urte. Etorri zinen, 24 dituz. Bai, etorri nintzen beste ume eta neskaekin Kolonbiakoak. Eta batzuk daude Tutera, bueno, nire arreba dago Tuteran. Ara? Arreba bat Tuteran. Besteak daude, pues, bat Bianan, beste bat Tuteran, beste bat erakin non, hasi, mundu. Arrebatazu elkarrekin etorri zineten? Bai. Momentu berdinean? Bai. Bale, eta bera Tuterara joan zen? Eta ni Iruñara. Eta zu Iruñara, Txantreara. Txantrera, bai. Ala, Txan, hau ja ez da Iruña. Ez, hau da Latxan. Hau da Latxan, hori. Kolonbian jaioa orduan? Bai. 11 nahi arreba zineten, ez? Bai. Edo zarete? Bai, orain gaude 11. Bai. Bai, baina ez gara dena bizi beti nire amarekin. Zergatik, nire ama aspertuta zegoen, etxan, ez? Aspertuta zegoen? Bai, ikusten zuen beti programa guztiak eta esan zuen, ara mierda, venga, ume gehiago, venga, hau bai. Pues orduan, bat eta horrela, 11. Ez? Eta nire aizpa hundia joan zen, bere aitaren amonarekin bizitzera. Nire arreba txikia adoptatu egin zuten beste familia Kolonbian. Eta orduan, pues... Baina zu ez zinen etorri hemen adopzio moduan? Ez, ni etorri nintzen hemen ikasteko. Eta indarra, eta jateko. Osea, harrera familia batetara etorri zinen, ez? Zu harreran hartu zintuzten? Bai. Baina normalean harrera familietan egoten diren aurrak, normalean adinez nagusiak direnean, joaten dira, itzultzen dira, ez? Bai, ni joan naiz, zergatik gobernua esaten zidat. Pues joan behar zara zure familia ikustera. Eta ni, pues vale, pues igual kurtsoaren hasieran, pues joan behar nintzen, edo amairean, eta nengoen pizka eta hola, ez? Eta gero itzultzean, nire burua zegoen, berriro ikasi behar dut, pereza, ez? Zergatean nengoen oporretan, nire familiarekin, mimoakekin, eta animaliarekin, eta... Han ongi zinen. Bai, eta gero hemen nintzultzean, ez como... Karo, nire etorri zinen, baina bete behar batzuk zen dituen. Eta etorri zinen, hemen Txantrean betidanik bizi izanen familia batera? Bai. Bai? Zure familia? Bai, claro. Gainera zure familiak horrelako ekintzetan eta bazuen esperientzia, edo beti zeuden laguntzen, internazional mailan ere, ez? Bai, zergatik nire guraso joan ziren Bosniako gerrara eta han joan ziren laguntzera. Eta hortik gero ekarri zidaten niri. Baina nik ez naiz Bosniakoa, Ni Kolonbiakoa naiz. Ez. Baina, orduan, Bosnia eta herri ondoren, hitz egin zuten nire anaiekin, eta orduan, esan zuten, bai, venga. Zure anaiak ere oso irekia dira, ez da? Bai. Nik uste gaurko saioan ezagutuko dugula bateon bat. Bai. Bai? Deitzen diogu Gomi, el traficante, de gominolas. Gomi, el traficante de gominolas. Vale, eta zu, Estefani, ez zaitu deitzen, berak? Ez. Deitzen didate etxean estetxu. Estetxu, etxean bakarrik. Bai, hori da txikia naizelako. Beraiek izan dira, euskarara eraman edo gerturatu zaituzten lehenengoak, esan dezagun. Bai, zergatik ni hemen etorri ondoren, jendea
bai, gaztelaniaz hitz egiten zuen, nik ere bai, baina nire familiarekin hitz egiten zuten euskara eta nik Ze hizkuntza da hori? Zer da hori? Ez, eta beraiekin hitz banuen nahi, pues ikasi behar nuen, ez? Claro. Eta amak esaten ziren, venga, nahi esaten da ama eta ni. Ez? Eta ni ama esaten, a ber, ama eta ni. Ama? Bai, oso ondo. Eta horrela, pues, hasi nintzen, gero bai joan nintzen akademiatera eta bai ziren euskaraz, eta horrela jakin nuen, baina inoiz ez nahi joan ikastolara. Ja. Zergatik 6 urterekin, esaten zuten ezin nuen ja ikastolara bat joatera. Duela 18 urte horrela pentsatzen zen. 6 urterekin ja gaizki biliko zinela euskaraz ikasten hasten bazinen. Eta orduan, erabaki zuten gaztelerako adarretik hastea, eta orduan zuk ikasketak gazteleraz egin dituzu, baina etxean euskaraz bizi zinen. Bai, eta bizi gara oraindik. Etxea aipatu dugu. Etxeko anai hori ezagutu nahi dut. Joanen gara? Venga, guazen. Kontuz, lagunduko dizut, belaun hori ebakuntzaren zai gaude, ezta? Bai. Denetari daukaztu, meniskoa... Denago, bai. Zara, dena nahi duzu? Bai, niretzako dena. Oso, poliki joan. Zaila da astea, entzaila astea, nola laburtu esaldi batean, bezeta banandu nire burutzean, zuen zati bat daramat gainean, zaila da astea, entzaila astea, nola... Plaza honetan, ez? Gelditu gara... Nire anaiarekin. Gomirekin. Gomi, bai. Bakizu ze? Esan. Ni txikitan nintzenean, Kolonbiak etorri ondoren, Bai? nik usten nuen jendea eta jendea zeukaten sudurra... barkatu. Lasai. Sudurra Bai, handia. euskaldunok badaukagu sudurra pixka bat. Bai, eta Kolonbiako daukate txikia, ez? Azeituna bat daukazu, zuek? Bai, edo horrela, afrikano bezalako, ez? Baitare. Eta orduan, ni beti nengoen nire familiarekin bere sudurra hartzen. Bai, zera. Bai, beti. Osea, zure obsesioa ziren beste sudurrak. Bai, nire zebadi, a ber, ama, a ber. Karo, harrapatzeko errezagoak dira. Bai. Niri ez, baina beraiei, bai. Oso, oki. Bai. Ai, barkatu. Begira, Ana gonean aia, bai? Hori ganean aia. Bai. Bueno, hitz egiten dago, baina gerturatuko gara, ez? Venga, bale. Uste dut, nahiko... Oi, ama. Zagutzen du... Mundu, zoa. Bai, nahiko famatua da zura nahiare, bai. Joan ginen Afrikara, berarekin, eta Afrikan mutil batek esan zuen. Kaixo, Gomez, como? Afrikan? Bai, Senegalen, eta nigo, madre mia. Bueno, ja, bukatu du hitz egitez, joanen gara, ez? Venga, bai. Gomi jauna. Kaixo, atxaldeon. Hemen gelditxoak ginen, orain horrela ibarrezut, eh? Bai. Orain ez daukagu besterik. Kaixo. Kaixo. Bueno, berarekin harremana izan dezakezu, nerekin. Ba, ipatu dit, torri dizela 6 urtekin, zuen familian harreran hartu zenutela hasiera batetik. Bueno, esan dit ere, pereza pixka batekin etorri zela, Claro, bete behar batzuk zituen ikasteko aitzakiakin, eta, bueno, osasuna aldetik eta hobekuntzak, eta... Baina, claro, han oso ongi zegoen deuserekin gabe. Bueno, onuragarriak izango ditu hemengo gauzak, ez da? Bai, noski. Baina zuek izan zarete, azken finean, euskararekin izan duen lehenengo harremana. Bai, gure etxean, amak, Albaro eta Irurok beti egiten dugu euskaraz gure artean. Aitak ez daki, ulertu bai, baina ez daki. Eta horrean etorri zen etxe batera, non eta gure artean euskaraz egiten dugu, eta aitari ere askotan ere euskaraz egiten diogu. Karo. Orduan ez zitzaion besterik edatzen. Karo, hori esaten zuen, berak, ez hasiera batean gazteleraz bazekila, gaztelenea bai, baina beste hizkuntza bat ere entzuten zuela, eta baina hori zer da. Eta hasi zela hor ama ikasten, eta ez? Bai. Gero, egia da, bere hezkuntza gazteleraz egin duela, ez? Hori izan zigun, azkenean. Bai, pues etorri zelarik, bai ikastu, bueno, etorri izan 6 urtekin, eta gaina urtarria zela, uste dut. Bai. Eta historia da, ikastoletan ezin zutela txertatu edo sartu, ez? Claro. Eta gainera, une hortan, ikastoletan, harrera edo euskarazko eskoletan, harreraren, ez eguen oso landua harrerarena. Normalean, txuriak, ez dakiz zer, ez?
ez eguen olako, eta ordean, nire amak zuen lagun bat eskola batean, eta bai, normalean hor bazen etorkin jendea haunitz, eta horretan sartu zen, eta bai. Baina eskola horretan ezagutu zenuen Julia? Bai. Bai, hori da zura manen lagun hori? Mertxe, hori zen Mertxe. Mertxe bat. Zenik, jendeak agian jakinen du, baina duela 4 urte ezagutu zeintudan. Bai. Eta ez zuetzara oroituko, baina kontatu zenidan, irakasle bat neukala bere izena zen Julia. Juliak erakusten zizulna, euskaraz erakusten zizula. Naiz eta gaztelerako adarra izan, laguntza klase haiek euskaraz ematen zizkizula. Batxetan bai. Eta nola izan zen ura? Ze, karo, gainontzeko gazteleraz jasotzen zuten dena, zuk euskaraz? Pues, nahiko arraro. Egati, pues, batxetan daukan klase iaia guztia gaztelania eta gero, euskaraz, como, bueno, vale, euskaraz, nola zen, nola esaten zen, nola egin behar nuen, nola idazten den, eta neukan burua nahiko... Bueno, baina etxean gero laguntza bat zenuen, ez? Edo ez? Ja, bai. Zuek orduan askoz gazteagoa zineten, duela 18 urte. Bueno, askoz gazteagoa, baina 30 urte nituen, ez nintzen horren gaztea. Baina, nik oraindik ikusten zaitut pipiolo bat zela. Claro. Bai. Bueno, baina 30 urte inguruko bia nahi, zineten? Bai. Eta 6 urteko arreba hartu zenuten etxean. Bai, batean hor txenk. Gustora. Bai, arreba bat jaio zen. Karo. Eta gainera beltza. Horrek txisteak ematen zituen etxean ere bai orduan. Aitea gaixua. Egiten zigun, ze itxusiak zareten guztiok. Bai, Bai. Anaiaren kuadriakoei, orkestu zituztenean, bera batean lagunak olan anaiak erren zen, eta ostia, ze itxusiak zarete guztiak. Kontatu dit, harritzen ziola gure sudurrak. Euskaldunon sudurrak harritu egiten ziola eta harrapatu egiten zituzula. Euskararekin, etxean izan du harremana, Juliak ere harremana eman dio. Non egin duzu gero zure ikasketa, euskara ikasteko prozesu hori, euskalduntze prozesua? Pues, eske beti joan naiz gaztelaniaz. Eta ere bai, egia da joan nintzen akademia batera eta han zen euskaraz. Eta orduan, pues, irakasleekin egiten nuen euskaraz. Eta orduan, beraiekin ere bai laguntzen zidaten, eta hori, zergatik ni beti nahi nuen euskaraz gehiago jakin edo atera ez, eta beraiek esaten, pues venga, animo, gu lagunduko zaitu, ez dakiz zer, eta orduan, eta lagunekin, eta jazta. Osa, zuk zure bizia, zure mundua euskaraz ere eki duzu hemen? Bai. Galdetu nahi nizun, euskaraz ikaste horretan, zuk esan duzu euskara ikasi behartzen nula, zure familiak, mikrofonoa, amaikako mikrofonoa nik hautsiko dut, baina, zure familian, listo, ongi entzuten da, euskaraz hitz egiten zutelako eta behar zenulako euskaraz ikastea. Euskara behar izan duzu ere bai hemen bizitzeko? Sentitu duzu behar hori? Pizka bat bai. Zergatik jendea esaten du beti direla buru zabala ez, baina ez da buru zabala. Eta orduan, jendea ikastola joaten denean, ez? Eta zu baza joaten ikastoletara, zu jakin behar duzu euskaraz beraiekin egotera. Eta orduan, jakin behar zenuen, zergatik beraiekin egoteko edo lagunak egiteko, behar zenuen euskaraz jakin. Jakita zergatik, auzo hau, ez da herria, da auzoa. Karo, lehen esan diot, hau ez da Iruña, hau da Latxan. Baina ez, karo, Iruña da, ez? Bai. Auzo hau, jende, iaia guztia, jende gaztea iaia hitz egiten du euskaraz. Eta orduan, non bai joaten bazara jendearekin, kaixo, ez dakize, eta orduan, lagungarria, ez? Bai, horrela, jakin egin nuen hobeto eta azkarrago, ere bai. Euskarak orduan, esan dezagun, euskara ikasteak irikitzen dizkiola ateak hemengo pertsona bati, hemen bizi den pertsona bati, berdintzait hemengo edo hango. Euskarak ateak irikitzen ditu. Bai, eta ere bai, batzuetan, lan egiteko ere bai. Zergatik, ni naiz ikusten baduzuen ni naiz beltza. Kiba, bai? Orduan zara daltonikoa. Ez baduzu ikusten, zara daltonikoa. Bueno, ni joaten naiz... Beltza ez dakit, baina daukazu humore puntu bat. Orduan, ni joaten naiz lan bilatzera, ez? Eta esaten dut,
nire kurrokelan jartzen du, euskara hitz egiten dut, eta jendeak gatzen da, benetan, ez como, bai, euskara badaki, baina zara beltza, ez como, en serio, nik ez nekien. Eta orduan, pues horrela, pues beltza izatez, pues jendeare bai, pues dauka bere estigmaz, ez? Zaten du, pues berez ez daki izango... Ez du jakinen. Ez du jakinen euskara, ez? Eta azten dira beraren gauzak esaten, eta ni ulertzen dut dena esaten diot. Bueno, pues, ni eratxuten diot euskara eta esaten diot, bueno, orain manoa. Claro, baiet. Esan duzuen guztia, venga, patatekin jan, da listo. Bai, eta gatzen dira horrela, eta esaten dute, bakizu euskara eta ni. Bai, inoiz ez diazu galdetu. Galdetzen badiazu, pues igual esango nuke, bai, badakit euskara, edo ez dakit euskara, baina. Pentsa, 2020an gaude, eta oraindik ere aurreritziak ditugu. Koloraren azalak, esaten digu ze hizkuntzatan hitz egin behar duen. Eta gainera nik uste dut, jende etorkina, bere jaioterriko herrietan oso ohituratuak direla hizkuntza bat baino gehiagotan bizitzea. Hemen normalean bi gehienez, bueno, orain gehiago ez. Baina etortzen dira ni dendan ikusten dut, etortzen da jendea nigeriakoa dena eta badakizkite 3 edo 4 hizkuntz. Ez? Esaten duzu, eske bai, nire etniak hitz egiten du bat, gero badugu bat aman komunean. Eta orduan ez zaie arraroa egiten entzutea ezberdin, ez? Gu gara arraroak. Bai, bueno, edo mugatuak ez dakit. Bai, mugatuak, agian hori da hitza. Hasi beharko genuke, nik pentsatzen nuen aurrera pausoak emanak genitula, baina saio honetan ikusten ari naizenez, oraindik pauso asko eman beharra ditugu. Eta batez ere hortan, ez? Aurreritzi horiek motxila hori kendu, eta zuk esaten duzuna, ez diazu galdetu euskaraz dakidan edo ez. Bai. Pues beste umaten egin behar dugu hau, baina han, Kolombian. Eta orduan eriz hizkuntzatan hitz egin behar diate, zuria naizenez? Pues... Suposatzen da, gaztelania, ezta? Bai, jendetxe egiten dugu gaztelania. Zuek euskaraz eta haiek gaztelania. Claro. Eta horrela kontraste. Gomi, 30 urte inguruan kokatu nauzu, bera etorri zenean onera, zure kuadrillan, zure lagunak, batean, Gomik badu 6 urteko arreba bat, beltza, ez? Eta euskaraz ikasten ari dena. Denak murgildu zarete bere ikasketa prozesu horretan, esan nahi dut, azkenean hizkuntza bat ikastea gauza kolektibo bat da. Bai, gure kasuan, bai Albaro nire anaia eta nire kasuan, gure inguruko jende euskalduna da. Euskal komunitatearen barnean gira eta gainera artearen sorkuntzan, ez dakizu, bada jende, eta oso ongi hartu zuten, orduan, oso ongi eta esan zuten, eze ora, 24 urtekin bauzu arreba txipi bat, ez dakitzen. Eta guztiok pizka bat izan gara, nahi arrebak ez da, aizpak ez. Azkenean, sortu da ere pizka bat guztion zaintza. Eta zaintza hortan, euskara hor erdian egon dare, zente gure artean euskaraz egiten dugu. Badirudi, zaintza horretan, zaindu behar horretan, harrotasunare ematen digula, ezta? Kanpotik gainera etorri, eta gure hizkuntza ikasi, eta ikasten duen jendearekin, baina naiz eta kanpoakoa edo hemengoa izan. Euskarak aurrera jarraitzeko bide zabalagoa izan dezake, bestela? Bai. Nik gero beste gauza bat uste dut, nik jende etorkin guztiari erran nioke. Oso interesgarria da eta agian garrantzitsuagoa da beraien bizitza gauzatzeko edo lana edo ez dakiz igual gaztelania ikastearena, ez? Baina nik uste dut euskarak irekitzen dituela maitasunaren eta laguntasunaren ateak irekitzen dituela. Nik ikusten dut nola hemen auzoan badiren umeak Bernardo Etxeparera etortzen direnak, euskarazko eredura, eta beraien arteko harremanak, eta gurasoen arteko harremanak ere, ostras, aberazten da pila bat. Sartzen baldin bazara, gaztelania mundu bat oso itxia da, gero esaten dute euskararen mundua itxia dela, eta ez da egia. Itxia dena da, hori da, netako erderat bai dela itxia, ez dizu beste gauza batzuk ikusten usten, ez? Eta kontran, euskarak bai, eta bai. Plazer bat, Gomi, zu ere ezagutzea. Ez dizut esanen ze abizen jarri dizun, Ez dizut esanen. Ez, gero kontatuko egin dira. Baina abizen bat jarri dizu. Bai, espero dut polita izatea. Mila esker, bale? Jarraituko dugu gure bidea, bale? Bueno, musu. Venga, aio. Agur. Ze jatorra zura naia, Bai.
Zu bezala, ez da? Bai, Claro. ama esaten du gara berdina. Ah, bai? Bai. Gomitazu, ja, beste esan duzu Albaro, ez? Bai. Esan du deitzen dela. Albaro, ja, zer da, serioagoa? Bai. Perdón, Bueno, pues hori seguro esaten du. baduela bere puntua. Bai, baina nire ama esaten du garela nahiko berdina zergatik zentu. Gara nahiko alaia, nahiko Bai, hori egia da. sentimendua daukagu iaia berdinak eta horregatik esaten du ama berdina garela. Oso ongi. Baina ni beltzaz. Claro, bueno, bera beltza eta, osea, zu beltza eta bera zuria. Bai. Horrela da bizitza. Nola laburtu esaldi batean, nahiz eta banandu bide burutzean, zuen zati bat daramat gainean. Estefani, denei galdetzen dizuet gauza bera. Vale. Euskara ikasi duzu denok, euskaldundu egin zarete, gonbidatu guztiek esaten dute. Vale. Eta bada hitzen bat ola berezia edo gustokoa duzuna edo espresioren bat edo. Bai, Bai? bai, eta da ezin da egin. Ezin da egin, osea, esaldi hori da, gehien gustatzen zaizuna. Bai. Ah, bai? Eta zergatik? Zergatik jende esaten du, ezin duzu euskaraz jakin, zure koloreagatik. Ezin duzu edaki zer egin eta nik esaten dut. Ah, ez? Pues orduan, begira, ni badakit, ni naiz beltza eta badakit. Osea, zuri hitzaizuna gustatzen da orduan, lehen anaiarekin hitz egiten genuna, aurreritzeekin jokatzea. Honengatik zuk ezin duzu hau egin, honengatik zuk ezin duzu egin. Eta orduan, pues, nire gustatzen zait, hitza hori zergatik. Ni esaten dio jendeari, bale, zuk esaten duzu, ezin dudala egin eta Nik adierazten dizut, bai. egin aldela. Ba, gustatzen zait ezin da egin hori, baina horrek ematen dit niri beste bat, posible da. Ahal Beti, da. beti ezta? ahal da. Beti Bai, ahal da, bai. ezta? Idatziko dugu, jasoko dugu hori, zure esaldi hori jasoko dugu. Nik Vale. kuadernotxo bat badaukat hemen, Bale. berdin zaizu nire kuadernoan, ezta? Baina ni euskaraz idazteko... Zer, letra txarra duzula? Ez nahi zuena, euskaraz idazteko. Bueno, ezin da egin. Hori idatziko duzu, venga. Tori. Txuri-txuria, dauzkazu bi horri. Batean gaizki ateratzen bada, bestean. Venga, bale. Bale, bi aukera bate izkizut. Hortik aurrera ja ez, Bestela horria gastatze izkiazu. Bale, noa jartzen den. Zenbat aldiz marraztuko nuke zure besoetan etorkizuna. Zenbat aldiz aurkituko nuke zure usainaren oroitzapena. Zenbat aldiz itxarongo nuke aurrez aurre egoteko itzordua. Egunak hobeak baitira zurekin batera. Zenbat aldiz emango nizuke kafe bat hartzeko dudan denbora. Zenbat aldiz asmatuko nuke zurekin egoteko aitzaki bat. Zenbat aldiz entzungo nituzke zure ahotik gure. Jarduerak eta dena bolondresek egite dituzte. Ba, ea gero eta jarduera gehiago ditugun euskaraz. Bai. Horrek zehoze esanen digulako, ondorioa emanen digulako. Betiko lekuetan zabalduko ditugu besoak, besarkatuz gurean. Lehenengo hizkuntza beti gazteleraz, jendea ez dakienez, eta gero konturatzen zara jende asko dakiela euskera. Batera zenbat aldiz ospatuko nuke behar dudan. Hamaika telebistan askotan atera omen dela, eta deialdi egiten dio Hamaika telebistari berak ere aurkeztu nahi ditula saioak. Bai. Bai, ezta? Eske, oraindik edaukazu oraindik neska beltza bat, eta ni naizu. Egokiena zu. Egokiena. Egunak hobeak baitira zurekin batera.